Santo Tomas Lizeoko esku hartze hau, azkeneko bizpahiru urteetan egiten nahi da esku hartze bada. Egunerokotasunean erabiltzen zuten eremu oso artifizializatuak eta oso aseptikoak dira. Haurrek beraien garapeneako interesgarri eduki ditzazketen gauza jarri dira eskuragai, mugimendu mota ezberdinak sustatzeko, irristatzeko, saltoka ibiltzeko egitura jarri dira, eta gero hondartegi bat eskaintzen da, pixka bat umeek beraien esplorazioa eta beraien abstrakzio maila areagotzen lagunduko dutenak. Beste esku hartze bat egin dana pasaren urtean da pixka bat DBH batxiko eremuan, handanak ere futbol zelaiak zian, baina liburutegi bat daukate, gazteenentzako, koxkorrenentzako beto esan da, daude maila handi batzuk, irakurketan edo marrazketan edo taldian lan egin ahal izateko, gero bai daude eserita etzan dagoteko egiturak. Eta bai dana pixka bat naturalizazio esku hartze batekin, nolabait bertako bioaniztasuna ugaritzeko.